Bidaia eroak, bidaia ederrak eta bitxiak egin dituzten lagunak izango ditugu. Euskal balea ehiztariak Islandiaraino joaten ziren baleen atzetik, eta ubera hori jarraika bada familia bat musika talde bat sortu duena, eta aurten udan Islandian izan dena. Kale Kantoi musika taldea da, eta bertako bi kide izango ditugu gurekin. Biba Irati Irizar eta Imanol Mendizabal. Kaixo! Arratsaldeon Irati eta Imanol. Arratsaldeon. Ongi etorri. Bueno, askotan esaten da, ez da musika taldeak familia bezala direla, zuek familia zarete. Esango diguzu Irati, nork osatzen duzuen Kale Kantoi? Bueno, gu gaude gure gurasuak, Aleta Itziardiana, gero hiru aizpak, Itziarrintza eta ni naziena, eta gero, Imanol, bikote bezala, eta Mikele baitare, intzamikotiak, eta Iloba Lilik, ezin aztu, sortzekotia osatu du bai. Kale Kantoi taldea, Imanol, eta horten Islandian izan zarete, nolatan? Bai, guk erabaki dugu Islandia jutea, pixkat Euskal Balea zalen arrastua jarraituz, gure kultura eta musika bertakoekin partekatzea. Pentsatzen dugu beraz, landutako bidaia bat izan dela, ez da, Irati? Bai, azkenian... Aurrelana izango du bidaia honek. Hori da, duela urtete erdiola ja seginan pixka pentsatzen gustako litzaigukela jutia, ez? Azkenian Imanolek asko ezautzunez Islandia bea, pentsau genuen maindala 11 urte Alemanian bizitzan genuen esperientzia hori, Islandian berez bizitzia, ez? Eta Imanol, kontua da, zuek joan zarete, ikastera pentsatzen dut zerbait bai, baina zerbait erakustera ere bai? Euskal musika eta euskal kultura erakustera joan zarete? Hori da, guk nahi genuen pixka bat historio bat kontatu, ez da? Ez bakarrik jun eta musika jo, baizik eta historio bat kontatu, eta pixkat Islandiarren eta euskaldunon harremana edo estutu hori izan gure asmoa, ez. Eta horretarako, adibidez, zuen instrumentuak eraman dituzue, bertako instrumentuak eta bar, eta aiei horiek erakutsi ere bai, ez da, Imanol? Bai, erakutsi, eta, nik uste interesa handi erakutsi dutela eak, Islandiarrek, eta egia esan, instrumentu ezberdin asko eraman ditugu, trikitisa dultzaina alboka bat ere bai, eta oso bidai politia izan da egia esan. Baina Irati, orduan zuek, han musika jo duzue eta kontzertuak eman dituzue? Bai, pixkat Imanolen laguntzakin eta hango Euskal Islandiarren lagunen elkarte badao, eta bertako arduranak Olafurre lagundu digu, hango lekutan eman analizatia albidetu du, eta orduan area jungea, eta pixkat Imanolek esplikatzen zuen, guk instrumentua jo, tartian dantzan bate bai, edo abestu, edo hola ebiligea, bai, kontzertuak 5 emanaldi eman ditugu azkenien. 5 emanaldi eman dituzue, kontzertuak eman dituzue, azalpenak ere bai. Ikusiko dugu, zuek emandako kontzertu baten zati bat, hementxe, begira, Kale Kantoi. Eta Imanol, beraiek zer zioten Islandiarrek? Askok ezagutzen dute, ez, Euskaldunon historia Islandin, baina nik uste gehien bat interesa erakutsi dutela instrumentuen gandik, ez zuten espero alboka bat ikustea adibidez, eta hori interesgarria izan da bai. Beraiek, okerrezpa gaude izan dute zuen instrumentuak erabiltzeko ere, ez da hor elkartruke hori ere egin duzue? Bai, guzaiatze ginen, emanaldi bukaeratan, pixkat behaiei aukera ematen, galderak iteko, instrumentua probatzeko, azkenian ez da izan jun, kontzertua eman da bukau ez, pixkat harreman hori sortzia zan gure helburua. Eta topatu duzue bertan instrumentuetako bat ezagutzen zuen inor, trikitixa edo alboka edo panderoa ezagutzen zuen inor? Bai ezagutu deun neska bat, kontzertu baten ondoren etorri zala eta esan zigun ez, nik etxen dauketen ere amonana zan instrumentu bat eta zan trikitixa bat. Bai? Eta etzun ezautzen, orduan oso momentu berezi izan zan, nik uste hori izan zala ipagarrina. Eta esan zuen,
Bale, oain badaki zer dan, ez? Aha, begira, ze polita. Ikusi zuenean soinua ateratzen zuen, beretzat ere unkigarria izango zen, ezta? Eta unkigarria izango zen zuentzat, zuek kontzertu hauek antolatzen zenituztenean, nola zen egiten jendea etorriko zen, zen etorriko... Ez genekin. Hori ere sorpresa handi bat izango zen aldiro, ezta? Bai, kontzertu bakoitzak izan do berea, ezta? Oso berezik izan diedanak, eta batzutan gerturatzen ziren 40 lagun, eta beste baten 4 edo 5, ezta? Baina, bueno, azkenen 4 pertsonan aurren jotzek ematen dizu aukera baita ere, beste gertutasun bat eukitzeko behaiekin. Eta Irati, animatuak ere bazarete, ez? Zuek agian beste musika talderen batean edo ikusi zaituztegu, baina zuen talde hau familiako talde bat da, eta ez da hemen kontzertuak ematen dituen talde bat, ez da? Bai, guk azkenian Baskari familiaren ondoren beti atatzen dugu instrumentua txikitatik, ohitu da gaude olaiten, eta orduan guretzako naturala da gure artean jotzia. Eta, bueno, alemaniko, lehen aipaudeten alemaniko bidaiaren arren ondoren, esan genuen, berrizin berko du beste zehoz, ez? Orduan, bueno, guretzako da pixkat, familixan elkarrekin egoteko eta disfrutatzeko momentua. Eta bidai hau egin eta gero zer geratzen zaio bati barruan, Imanol? Ze arrasto utzi dizu zuri honek barruan? Nik uste denborak inoen nahi gehala pixkat hau dena, ez? Prozesatzen eta kontura hogea benetan berezi izan dela. Ez dela izan bidaia bat besteik gabe, baizik eta bizipen bat, ez? Bertakokin benetan hartu emana izateko aukera izan dugu, eta niri pertsonalki hori da gelitu zaitena. Eta nolakoa dira Islandiarrak, Irati, da nolakoa da Islandia? Bueno, Islandia zoragarrixa da, baldima dezue jun berta, ez hau ez baldima dezue. Gu bain dela 2 urte izan ginen baitaren, niretzat bigarren aldixa zen, baina alare beti dago lekun bat, txokon bat, ikusteko, disfrutatzeko, eta Imanolek esan duen bezala, azkenian izan da esperientzi bat, opari bat, esan dezaunez, eta bertako jendia interesa handixakin, euskal kulturan inguruan, hizkuntzan inguruan, orduan nik uste oso aberazgarria izan dela, eta baita ere, mendebaldeko fiordotan egon gehan nagusiki, mapan ikustean bezala, eta gero baita ere hegoaldean, ez, orduan kontraste hori ezautzea, aberazgarria izan dara, baita gero Reykjavik, hiri bezala oso aberatsa da, eta oso anitza, orduan. Irudiak benetan zoragarriak dira, ezta? Denetarik ikus daiteke, Islandiako argazki hauetan, hotza ere, bai? Hotza oso presente, ezta? Abuztua izan da ere. Izozpuska ederrak ikusi ditugu hor. Bai, danetik pixkat izan dugu, hotza. Egun batzutan nik uste termometroa ez dela pasa 7-8 gradutatik. Baina gero adibidez hegoalden klima pixkat leuna suabegoa da, eta horre izan ditugu 19, 20 gradu egun batzutan. Fantasia handia da hori. Bai. Irati, topatu duzuean Euskaldunik? Kasualitatez topatu duzuenik? Kasualitatez, elkartu ginean han bizidan zuaitzekin, itxasokoa da, okerrezpanago, eta gero kontzertu hortan, behazion kontzertu hortan, beste bat, bukaeran entzun genuen zuaiz, alako baten, beste mutil bat, Eta esaten noia, mauzer da, Islandiarra euskeraz ikasi duna, Euskalduna Islandian bizidana, ez genekin oso, eta gero urbildu zan da, ez nil, nungoa zan, Leioako. Asier Leioako, eta eta nola jakin dezu gure emanaldian berri, eta horraitu ginean, hori izan zan pixka sorpresa, eta gero beste lagun batekin bai elkartu ginean, baina bagenekin antzebiltzala. Zuek Islandiara joan zarete, zuen kontzertuak eta ematera, eta zuen abentura bizitzera, handik etorriko da inorre Euskal Herrira, sortu da hor trukeren bat, gonbidatuko duzuen norbait? Bai, iaz Islandiar batzuk izan ziren Donostin, eta nik azkenen 6 urteetan han lan indet, eta orduan bertan jende deixente ezagutu dut, eta hor badago elkarlan bat, museo Euskal Zentroa edo Euskal Baleazaleen historia kontatzen du museoa inauguratuko da 20an, irailean. Irailaren 20an. Eta hor badago elkarlan bat, ezta? Eta iaz etorri ziren, eta badago asmoa etorkizun baten, baita ere beste proiektu batzuk aurrea eramateko. Eta Kalekanto Irati nora joango da hurrengoan? Kalekanto, guaindik ez dakiu, baina espero dezan beste txoko batzuk ezautzeko aukera eukiko deula, bai. Ez dakiu, ez dakago argi noa, baina, azkenian gu familixan elkartzen jarraitzen den eurixan, hortxe hongoa, Kalekanto. Ederra. Oso ongi. Bai, oso polita.